baloia jokoan jartzeko prest. Eta orduzue baloia jokoan. Zamora. Gajarte, Gorri zentzat. Juan Antonio Larrañaga, Rekarteren zat. Rekartek eskuin aldetik jokatuko du Madrilen gertatu zen bezala. Eta Zagartzazuk ezkerraldetik. Orejuela eta Gorrizek baloia urruntzea lortu du. Carlos Purroi izango da baloia jokoan jarriko duela. Rekartek moztu. Eta Lumbrerazek azkenean baloia galdu du. López Rekartek Bakerorentzat, bere inguruan Purroi. Larrañagak Rekarterentzat. Eta Iñaki Ibañezek urrundu du. Txiki Begiristain. Zamora bere aurrean Ibañez. Eta baloia Nafarrentzat. Genaro Zelaieta badirudi bi aurrelarikin arituko dela hasieratik behintzat Osasuna taldea. Aurreraturik ikusten ditugu Bustingorri pixka bat atzerago eta erabat aurreraturik Orejuela eta Benito, ez da? Bueno, hori guandikan ez dago oso garbi, baina iruditzen zait baiet, Orejuela behintzat beti aurrean egongo dela, eta batzutan Bustingorri eta beste batzutan Benitok hartuko dute aurreko aldia. Pello Uralde, baloia Benitorentzat. Benito jarraitzen du. Orejuela. Ibañez. Lumbreras. Erdiratu Benito. Eta Gajatek Agustin Helduaien atezainari. Asko hitz egin da Gipuzkoan behintzat aste honetan zehar Helduaienek egindako lanari buruz. Gaur ikusi egin beharko Olaberriako atezaina nola ibiliko den partidu honetan. Lekunberri, jokoa lasaituz. Eta baloia Vicente Biurrun atezainarentzat. López Rekartek ikutu. Benito jaurti. Eta ondo harrapatu du Agustin Helduaien atezainak. Jaurtik eta ona izan da Benitorena. Bapatean egindakoa asko pentsatu gabe, baina ondo aritu da Helduaien atezaina. Bustingorri. Luze. Gorrizek ondo moztu du. Eta Txiki Begiristainek Helduaien atezainarentzat. Zamora. Roberto López Ufarterentzat, min aurreratu da. Eta zuzenean kanpora. Gorrizek Larrañagari. Bakerorentzat, bere inguruan Carlos Purroi. Eta korner. Partidu honetako lehenengoa. Roberto López Ufarte izango da erdiratuko duena. Alberto Gorriz igo da, Gajate ere, motxean atera du Ufartek Bakerorentzat. Txiki Begiristain, Larrañaga. Roberto López Ufarte, eskuin aldetik Irundarra. Eta ondo harrapatu du Vicente Biurrunek. Hortze zeuden bai Uralde eta bai Bakero jokaldia burutu nahirik, baina baloia zuzenean Vicente Biurrun atezainarentzat izan da. Ondo moztu du Larrañagak Lumbrerazen eraso hori. Eta Ripodaz izango da baloia
jokoan jarriko duen gizona. Lumbreras dugu hobeki izan da. Josemari Lumbrerasek Bustingorrirentzat, bere inguruan Rekarte. Lumbreras eta Gajatek urrundu. Berrik atzera, ez dute inolako presarik nafarrek, izan ere etxetik kanpo puntu bakarra lortu dute orain arte jokatutako partidutan, eta gaurko honetan 6 negatibo dituztela kontutan harturik emaitza ona izango litzateke Brizikek zuzentzen duen taldearentzat berdinketa. Helduaienek Zamorari. Gajate. Txiki Begiristain. Gajate. Berriz ere Begiristain. Bere inguruan Iñaki Ibañez. Bakero. Eta Txiki Begiristainen baloia nafarrek moztu dute. Bustingorri. Baloi luzea. Eta falta. Falta argia egin dio Agustin Gajatek eta lehen txartela. Partidu honetako lehen txartela 6. minutuan Gajaterentzat Lumbrerasi egindako falta horren ondorioz. Arbitro jauna Gomez Ramirez dugu gaurko honetan. Aurtengoa da bere lehen urtea, lehen mailan. Eta dagoenekoz 2 partidu pitatu ditu, zuzendu ditu. Beraz gaurkoa 3. izango du. Erdi lesionaturik zuertatu da dirudienez Lumbreras, baina jarraitzeko moduan izango da. Falta arbitroaren eritziz, Ripodazek oztopoa egin baitio Txiki Begiristain. Helduaien, zake luzea duen atezaina. Ibañezek ikutu, Zagarzazuk aurrekaldera, eta Ibañezek Orejuelarentzat. Berriz ere Ibañez, baloiona Bustingorrirentzat, eta Rekartek kornerrera. Genaro Zelaieta kontraerazo ona nafarrek egindakoa ez? Bai, oso ondo jarri dute barrera kanpo erdian Osasunak eta aurrera ateratzen die beldurrikan gabe, eta momentu honetan Ala Benito, Orejuela eta Bustingorrek oso peligro gogorrak indituzte. Bustingorrik erdiratu, utza handia egin du Ripodazek, eta Ibañezen jaurtik eta zuzenean Nafarroako taldearen ikusleak dauden leku ingurura. Agustin Helduaien, nafarrek baloia ez dute bueltatu zelaira oraindik. Eta baloi berri bat eskatu du arbitro jaunak. Erlojua gelditu. Eta berehala berriz ere baloia joko. Ripodazek ikutu du. Lumbreras. Orejuelak aurrekaldera. Baina hortxe etzegoen inor. Alberto Gorriz bakarrik eta honek Rekarterentzat. Zamora. Jokoa antolatu nahirik. Falta Kastainedak Larrañagari egindakoa. López Rekarte Arrazatearrak jarriko du baloia jokoa. Lumbrerazek urrundu. Zamora eta Orejuela burrukan. Gorri, Zamora barkatu eta Zagarzazu. Bere aurrean
Benito. Orduzue Zamora errenderiara, Roberto López Ufarterentzat. López Ufarteren aurrean Castañeda jarri da partidu hasieratik. Eta Zamorari baloia lege honez kendu dio Bustingorri. Gogo biziz ari da minutu hauetan Bustingorri Nafarra. Sarrera gogorra Lumbrerasi egin diotena. Eta kontuak hartu dizkio arbitro jaunak Gorriz Irundarrari. Lekunberri jaurtiko du. Area ingurura. Zamorak ikutu eta azkenean begiristainek heldu haien atezainari. Minak ikutu du. Castañeda. Eta Zagarzazuk moztu du. Hala ere Benito da baloiaren jabe dela. Eta falta egin dio Benitok Zagarzazu Azkoitiarrari. Zagarzazuk azkar Zamorarentzat. Bakero begalera, baina eskuaz ikutu du Lumbrerazek. Eta txartela. Txartel horia aterako dio arbitro jauna. 11. minutuan txartel horia Lumbrerazi. Orduzue Lumbreraz. Tuterako jokalaria. Eta Juan Antonio Larrañagak jaurtiko du falta. Uralde buruz jo eta zuzenean kanpora. Biurrun, garai batean Realaren atezaina izandako. Benitok ikutu du, Lumbreraz. Bustingorri. Ondo egin dute Ormarena Bustingorrik eta Lumbrerazek. Eta Zarrera gogorra rekartek Bustingorri egindakoa. Genaro Zelaieta, zuk ondo ezagutzen duzu Bustingorri eta egia esan jokalari zaila da markatzeko, ez? Bai, atzetik ateratzen da, beti bentajakin eta oso ondo eramiten du pilota, mutila ez da hundila, baina bai bizkorra eta teknikare oso polita dauka. Zaila da gizon hau markatzeko. Bustingorri bera jaurtiko du. Zamorak urrundu. Castañedak ikutu du. Zamora eta Ripodaz. Castañedak aurreratu du, baina erdi utza egin du eta azkenean baloia txuri urdinentzat. Ikuslego Azarre. Ez bai dute ikusleek baloia zelai erdian ikusi nahi. Lumbrerazek ikutu du, atzekaldera. Eta korner. Berriz ere López Ufarte izango da hegaletik jaurtiko duena eta lehen gertatu duen bezala eta demoraldi honetan partidu guztietan gertatu duen bezala Bixio Gorriz eta Agustin Gajate baloia buruz jotzeko prest area barruan. López Ufarte erdiratu, Gorrizek ikutu du. Eta berriz ere, korner eskatu zuten txuri-urinek, baina ez. Arbitroaren eritziz, baloia Nafarrentzat. Lumbrerazek ikutu du. Askotan ikutu du baloia minutu hauetan Lumbrerazek.
Eta Kajatek eskuin aldera. Nabarmenki esan dezakegu Bustingorri pixka bat atzeraturik ari dela, eta bi aurrelari jarri dituela jokoan, oraingoz behintzat, Iban Brizikek. Benito eta Orejuela. López Recarte, bere inguruan Bustingorri. Gorriz eta Kajaterentzat. Zamora. Roberto López Ufarte. Eta falta egin dio Castañeda. Roberto López Ufarte. Eta ondo atera da Vicente Biurrun, Fede handiz eta baloiaz jabetu da. Benito Kikutu. Asko altxatu du banka Orejuelak, baina hala ere baloia nafarrentzat. Iñaki Ibañezek atera, Gorrizek urrundu. Eta berriz baloia hasiera batean nafarrentzat, baina arbitroaren eritziz txuri urdinentzat ere. Zagarzazu jarriko du jokoan baloia. Iñaki Ibañezek urrundu. Eta eragozpenik gabe baloia helduaien atezainarentzat. Genaro Zelaieta, burruka handia dugu minutu hauetan zelai erdian, ez? Bai, zelai erdia egiten ari da joko guztia. Ikusia da oso puntu importantea dira eta hor saiatuko die batzuek eta bestiak futbola moztera eta ikusten den bezala alden bezala oso gogor raunitzetan. Jose Mari Bakero erazoan. Txiki Begiristain, Roberto López Ufarte, Zagartzazu. Eta zuzenean kanpora joan da Zagartzazu erdiratutako baloia. Estadistika kontutan harturik esan dezakegu Osasunak eta Errealak 18 aldiz neurtu dituztela indarrak hemen Atotxan. Txuri urdinek 13 aldiz irabazi dute, Nafarrek 3 eta 2 aldiz berdindurik amaitu dute. Azken 5 urtea kontutan harturik, hau da Osasuna azken aldiz lehen mailara igozenetik, Errealak 4 aldiz irabazi du. Baina joan zen urtean Iban Brizikek zuzendutako taldean nagusitu zen utz eta 2 Osasunaren golak, Etxeberriak eta Ripodazek lortu zituzten joan zen urtea. Falta baloia txuri urdinentzat, arbitro jaunaren eritziz. Gomez Ramirez jaunak askotan moztu du orain arte jokoa, eta gogoratu bi txartel atera dituela dagoenekoz. 6. minutuan Gajaterentzat eta 11. minutuan Lumbreras Nafarrarentzat. Urroi buruz jo, Ripodaz eta Zamora, Larrañaga, Azpeitiarrak Uralderentzat, Castañedak urrundu du, eta Ibañez jabetu da baloiaz. Lekunberrik ezkerraldera, ez zuen hor lagunik. López Recarte. Jarraitzen du Arrasatekoak, eta Lekunberrik kornerrera urrundu du. Berriz ere Roberto López Ufarte irundarra izango da baloia jokoan jarriko duena. Eta Osasuna osoa bere area ingurua. Eragozpenik gabe, Vicente Biurrun jabetu da baloiaz. Ziur dago minutu hauetan Vicente Biurrun. Bustingorri, Zagartzazu eta Recarte baloiaren inguruan. Eta Zagartzazu Azkoitiarrak urrundu du. Larrañagak Rekarterentzat, Gorriz, Gajate, Gorriz, eta baloia Nafarrentzat. Lumbrerazek Benitorentzat bidali du, luzeegia,
berriz ere Lumbreras, oso ondo ari da tuterako jokalaria minutu hauetan, eta jokoz kanpo zegoen Benito aurrelaria. Renkartek Bakerori, eta alboko sakea Donostiarrentzat. Larrañaga, Bakero, eta baloia Nafarrentzat. Ez dira ondo konpondu Bustingorri eta Orejuela, eta txuri-urdinak berriz ere erasoa. Edo hobeki esan da, erasoa egin nahirik. Urroi. Kanpora atera du ondo baloi hori. Txiki Begiristain. Bakero. Baloia zuzenean kanpora. Txiki Begiristainek erdiratu du, baina zuzenean kanpora joan zaio baloi hori. Biurrunek luze aterako du. Orejuelak ikutu. Eta Txiki Begiristain baloiaren jabe. Mina eta Gorrizek Kajateri. Eragozpen handiak dituzte bi taldeak aurrekaldean. Eta egia esan oraingoz ez dugu aukera garbirik ikusi. Dagoenekoz 22 minutu jokatu direnean. Bakero. Goizuetakoak Zamorari. Roberto López Ufarte bere inguruan Castañeda. Ufarte jarraitzen du. Baina argi eta garbi kendu dio baloia Castañeda. Gajate. Uralderentzat. Berriz ere Gajate. Jaurti. Eta kanpora. Jaurtik eta ona Agustin Gajaterena. Eta txuri-urdinek oraingoz izan duten aukerarik onenetarikoa edo onena izan dugua. Orduzue, Gajate, Donostiarra. Benito. Eta Zamorak besoaz moztu du Benito bidalitako baloi hori. Ripodaz eta Bustingorri baloi inguruan. Eta dirudienez Bustingorri izango da jaurtik eta ingo duena. Urruti xamar dago baloia, baina oso trebea dugu Bustingorri jaurtiketak egiten. Era bat desbideraturik. Joan da Bustingorri bidalitako baloia, baina gol ugari lortu ditu Buri Bustingorrik horrelako jaurtiketak eginez. Minak ikutu du eta falta. Uralde makurtu eginda eta falta Nafarren alde. Lekunberri. Luze. Eta Ripodazek ikutu badu ere baloia helduaien atezainarentzat. Futbol zelaia ia beteri dugu. 24-25 inguru. 24-25 lagun inguru hemen atotxan. Eta giro ona. Batipat esan gerezake Nafar ugari etorri direla gaurko honetan. Eta Mujika inguruko tribuna beteri dago eta giro ona somatzen da gainera inguru horretan.
Lekunberri. Begiristainek moztu, Roberto López Ufarte, Bakerori, Uralde, baina Purroi aurreratu da. Eta Kastainedak zuzenean kanpoan. Zagarzazu. Zamora. Jate. Ufarterentzat zen, baina Kastainedak ondo urrundu du. Genaro Zelaieta, erdikaldetik zaila izango da aurreruntz egitea, ez? Bai, momentu honetan ikusten dutenaz, erditik eta bazterratik ere zaila da, zegatikan hori Iruñeko taldea oso ondo markatzen ari da gure aurrean ari dinari eta zaila, oso zaila. Ikusi behar da hemendikan aurrera nola indarrak galtzen joanen dire eta gero tokia gehiago eta uste dut aiso izanen dela sartzea. Bakerok ikutu du baloia. Eta berriz ere Lekunberri dugu baloiaren jabe. Zagarzazuk ikutu, Orejuela. Eta helduaienek Gajateri. Larrañaga. López Ufartek ezin izan du baloia ikutu, hala ere baloia berriz ere Irundarrarentzat. Larrañaga. Ez dakiz ere egin Azpeitiarrak. Rekarterentzat, Bakero. Berriz ere Rekarte. Baina etzen aukera ona. Rekartek izandakoa oso fortzaturik joan delako. Lumbreras. Presari gabe. Benito eta Zagarzatzuk ondo kendu dio baloia. Egiristain. Zamorarentzat. Eta joan zaio baloia Zamora errenderiarrari. Txaloak ala ere txuri urdinen kapitainarentzat. Jakin badakizue erdi lesionaturik dabilela Jesus Mari Zamora. Addutoretako arazoak ditu, baina hala ere oraingoz partidu guztia jokatzen ari da hasieratik. Gorriz eta helduaienentzat. Agustin Benitorentzat eta falta egin dio Alberto Gorrizek. Baltierrako jokalaria lurrean duzue. Eta atzekaldean Jon Toxak, Realaren entrenatzailea, kinuak egite. Lekunberrik Gustingorriren ingurutara. Eta arbitroaren iritziz korner. Bigarrena Osasuna taldearen alde. Gustingorri berak erdiratuko du korner hau. Benito buruz jo. Eta Gorrizek baloia area txikingurutan utzi du, baina ez zegoen Osasuna taldeko aurrelaririko. Jokaldi arriskutsua izan ziteken hori Genaro Zelaieta. Bai, suertu da etzela Osasunako jokalaririk eta horregatik ez da ezer gertatu, beste gainerekoan oso arriskoako jokoa zen. Gajate. Gorrizek luze, Ripodazek moztu. Eta falta egin dio Kastainedak Roberto López Ufarteri.
Joan zen urtean ere elkarrekin burrukan aritu ziren Castañeda eta Roberto López Ufarte. Eta orduan norbaitek irabazi zuela. Ezatezkeotan, irabazle bat, aukeratzezkeotan esan genezake Roberto López Ufartek ezin izan zuela Castañedaren markaketa gogorra gainditu. 30 minutu bete dira. Bakero Kormaren egin nahi zuen Larrañagarekin, baina Nafarrek ondo urrundu dute baloia. Baloia berriz ere Nafarren are inguruan eta kornerra. Gustingorrik zelaitik kanpo bidali du baloia eta laugarrengo kornerra txuri urdinen alde. Jon Tosakek Iturrino jarri du berotzeko ariketak egite. Kristainek erdiratu, Gajatek ikutu du, Biurrun, Uralde, izugarrizko nahaztea, eta ezin, falta, ezin izan du Uraldek, baloia zareetara bidali, nahaztea handia, orain arte izandako aukerarik onentsuena txuri urdientzat, Nafarrak erabat azerreturik, eta ia gure realizadoreak berriz eskaintzen digun jokaldi hau benetan interesgarria eta arriskutsua izan baita. Ramirez jauna pakea egin nahirik, eta dirudienez gauzak baretu dira. Orduzue berriz ere lehengo jokaldia. Begiristainek erdiratu du, Gajatek ikutu, Uralde, nahazte handia. Eta azkenean, falta, arbitroaren eritziz noski, Nafarren alde. Berriz ere zuzenean. Utza egin du Castañedak eta bosgarrengo kornerra Errealaren alde. López Ufartek erdiratuko du. Benito kurrundu, Larrañagaren jaurtik eta Castañedak kanpora bidali du. Eta Reala Nafarren zelaia, erabat aurreraturik Donostiako taldea. Zagartzazu, López Ufarte. Jokaldi polita egin du López Ufartek, baina azkenean Ripodazek baloia kendu dio. Txaloak Roberto López Ufarte irundarrarentzat, eta arbitroak jokoa gelditu du zelai erdian Orejuela baitago lesionaturik. Genaro Zelaieta, Errealak indar berriak edo indarrak hartu ditu azken minutu hauetan, ez? Bueno, izan liteke ere Osasuna atzesego joan dela eta izan du ditu orain bi oportunidadeak. Ez joko garbi ez, baina bai bulkatzen ari gira ondo eta horregatikan. Eta bengo azkeneko hori Robertoen jokada hori oso polita zen, baina azkenean ez dugu bukatu izan du. Lekunberri jaurtiko du Nafarren aldeko farta hau. Zamora. Larrañagak pase sakona Roberto López Ufarterentzat. Castañeda eta López Ufarte burukan, rekarte eta falta. Ikusle penalti askatu dute, benetan jokaldi eztabaidagarria, baina Gómez Ramírez jaunaren eritziz areaz kanpo izan da falta hori. Zure eritzia, Genaro Zelaieta? Ez gara hitz ondo, baina nik ere uste dut hor izan du dela, arean mugan. Arbitroa oso ondo zagon joadan eta uste dut ongi ikusi duela. Orduzue Gómez Ramírez jauna urratsa kontatuz. López Ufartek zuzenean, barrura nahi zuen bidali irundarrak baloia, baina Benitok ondo atera du arrisku handia zeraman baloi hori. López Ufarte eta azkenean
baloia kornerera. Lekunberrik bidali du eta 6. kornera Realaren alde. Larrañaga eta falta egin dio Bustingorri. 10 minutu falta dira lehen zati hau amaitzeko eta azken 5 minutu hauetan Errealaga JK dugu erasoa. Bien bitartean, Iturrinok berotzeko ariketak egiten jarraitzen du. López Ufartek erdiratu, Orejuelak ikutu eta Iñaki Ibañezek darama baloia. Zagarzazuk moztu du, hala ere Lumbrerazek aurreratu du baloia, baina Zamorarentzat. Juan Antonio Larrañaga. Uralde oso ondo eta falta. Ondo ibili da jokaldi honetan Uralde eta baita Gomez Ramirez ere. Abantaila eman dio Realari, baina gero baloia galdu dutenean txuri-urdinek falta pitatu du. Ondo urrundu du Vicente Birrunek, Zamora. Larrañaga. Indartsu. Nahaztea, baina egia esan, nik izango nuke eskuaz baloia ikutu dena Uralde izan dela. Zure iritzia, Genaro Zelaita? Bai, nik ere igual berdin uste dut, bai. Hala ere arrisku handikoa izan da jokaldi hori. Eta azkenean ondo urrundu dute Nafarrek baloia. Erreala JK erasoan gogo biziz ari dira azken minutu hauetan Tosaken jokalariak gola sartu nahirik. Begiristain. Eta falta egin diote Zamorari eta txartela ripo da zentzat. Txartel horia 37. minutuan Patxi ripo da zentzat. Roberto López Ufartek erdiratuko du. Luze eta Orejuelak ondo atera du baloi hori. Larrañaga. Baloia galdu du Azpeitiarrak. Eta Alberto Gorrizi zuzenean kanpora joan zaio baloia. Purroi. Gorrizek ikutu, Minak beste hainbeste, eta López Rekartek atera du baloia. Bakero, López Ufarte, Zagartzazu, Bakero bentzat, Goizuetakoak jarraitu du eta falta. Arbitraren eritziz, falta egin dio Goizuetako jokalariari Carlos Purroi. Arriskutsua izan daiteke falta hau, eta hor dituzue Roberto López Ufarte eta Zamora baloiaren inguruan. Realaren ordezko jokalariak, Jon Tosak, Txiki Begiriztainek Ufarterentzat, eta eragozpenik gabe Biurrun Atezainarentzat. Larrañagak pase sakona, luzegia, eta zuzenean kanpora. Genaro Zelaita, 5 minutu falta dira lehen zati hau amaitzeko. Garrantzi handiko izango litzateke bai Realarentzat eta bai Osasunarentzat orain gol balortzea, ez? Bai, momento esaten duten bezala da psikologikoa, ez? Bain sartuta gero barru hartan gauza pixkoa serenatu eta ordenatuz gero bentaja gogorra izaten da, bigarren denborako. Ia bat ze gertatzen da.
Orejuela dugu erazoan. Zagartzazu Gajateri. Eta honek atzera. Rekarte. Gajate. Luze Uralderentzat. Kurroi aurreratu da. Eta Gorrizek Zamorari. Ripodaz eta Zamora burukan. Eta falta. Falta garbia, argi eta garbi falta egin dio Roberto López Ufartek Patxi Ripodasi. Lekunberri. Gajate urrundu du. Eta Iñaki Ibañezek aterako du alboko sake hori. Egiriztainek luze. López Ufarte aukera ona izan daiteke Donostiarrentzat. Oso ondo aldatu du jokoa Ufartek. Larrañaga. Uralde aukera ona. Baina ezin izan du Jaurti Pello Uralde. Aukera ona izan du. Baina goitik etorri zaio baloia Gasteiztarrari eta ezin izan du Jaurti. Ibañez. Orejuela eta Zagartzazuik atzeratu du. Ikutu baloia ez Zamorak eta ez da Ripodazek ere. Egiriztain eta falta. Falta Iñaki Ibañezek Olaberriako jokalariari egindakoa. Zamora eta López Ufarte. Ondo urrundu du Lekunberrik, berriz ere baloia López Ufarterentzat. Bakero, bere inguruan Mina kapitaina. Bakero pase sakona Ufarterentzat eta Lekunberrik urrundu du. Zagartzazu bakarri dago Realaren atzelarigoa zaintzen, beste jokalari guztiak aurrekaldera joan baitira. Larrañak erdiratu eta falta. Biurrunek urrundu du, baina arbitroaren iritziz falta egin dio Josemari Bakerok Biurrun atezainari. Gorrizek Uralderi eta falta. Ripodazek falta egin dio. Txartel horia eta oker espagaude bigarrengoa da. Garrantzia handikoa izan daiteke jokaldi hau. Eta lehen zatiaren 43. minutuan txartela Ripodazentzat. Beraz, Osasuna 10 jokalarekin gelditzen da minutua jokatzeko eta partiduko azken minutua jokatzeko. Genaro Zelaieta, ze iruditu zaizu jokaldia? Agian gehiagizkoa? Ba, izan daiteke Uralde petxokin ondo kontrolatu baloia eta gero antzinko aldetikan sartu dio niditu zait plantxa sartu dio da bere partetan eta oso peligrosoa zen jokoa, baina ez dakit bigarren txartela irakusteko ez dakit, ez zitzaitut esan. Hori ikusi duzue jokaldia berriz ere eta bizi-bizian. Bizi-bizian ari gara, Lumbreras. Castañeda eta baloia Biurrunentzat. Rekarte, Larrañaga.
Bustingorri eta falta egin dio Larrañagak. Larrañaga azarratu egin da Bustingorrikin eta arbitroare azarraturik dugu. Egia esan txartel gehiegi ditugu eta gauzak nahasturik daude. Iban Brizik ere azerreturik ikusten dugu. Garrantzia handikoa da partidua nafarrentzat. Batipat Brizik entrenatzailearentzat bere etorkizuna ez baita oso argia. Beti gertatzen den bezala zein negatibo dituenean talde batek, entrenatzailearen etorkizuna beti zalantzan dago. Jendea azerreturik eta ikusleen artean tirabirak izan dira. Lekunberri luze atera eta helduaien ederki jabetu da baloi horretaz. Rekarte. Indarra handiz arrazatekoa bere egaletik. Jarraitzen du Lopez Rekarte. Erdiratu eta ondo harrapatu du Biurrune. Lehen zati honetako 45 minutuak bete dira, baina arbitro jaunak 2 aldiz gelditu du bere erlojua eta oraindik segundu batzuk gelditzen dira partidua amaitzeko. Lehen zati hau amaitzeko hobeki esan. Gajate. Larrañagak luze. Bakerok Zamorari. Ripoda Zamora markatzen ari zen eta orain arazoak izango dituzten nafarrek markaketak zuzenki egiteko. Begiristain oraindik ere. Lekunberri kendu dio baloia. Zamora. Zagartzazu. Sakona, pase Sakona Zamora eta azkenean Lekunberrik ederki kendu dio baloia Zamora kapitainari. López Ufarte. Zamora. Eta lehen zatiaren amaiera pitatu du arbitro jauna. Agurrik beroena berriz ere ikusentzule zareten guztioi atotxatik. Dagoenekoz bigarren zatiaren 2 minututa 25 segundu jokatu dira. Ez da gauza aipagarreri gertatu eta txuri-urdina ditugu erazoan. Zamora. Bere inguruan Lekunberri. Begiriztainek atzeratu du. Zagartzazu. Oraingoz ez da aldaketarik izan, ez Errealean eta ez da Osasunean taldean ere. Zamora, joan zaio baloia. Begiriztain. Lekunberri urrundu, Begiriztain berriz ere. Olaberriakoak Zagartzazuri. Pase Sakona Rekarterentzat. Erdiratu, baina eragozpenik gabe Bustingorri jabetu da baloi horretaz. Pase polita Benitori. Baltierrako jokalaria. Lumbreras. Zamora gogor sartu da eta falta. Lumbreras. Eta azkenik Eugenio Bustingorrik jaurtiko du. Ezin izan du jaurti, buruz ezin izan du baloia jo Orejuelak, baina azkenean Lumbrerasen jaurtik eta osta-osta, baina kanpora joan da. Aukera ona izan duten nafarrek eta 10 jokalariz ari badira ere, ez dute bere taktika gehiegi aldatu nafarrek. Orduzue berriz ere jaurtiketa eta zutabe ondotik kanpora joan da Lumbrerasen jaurtiketa bortitza. Falta Errealaren aurka eta egia zen
askotan moztu du jokoa arbitro jaunak, ordu zuen Gomez Ramirez jaunak. 37 urte ditu. Eta dagoenekoz Realak bere lehen aldaketa egingo du. Arbitro ez da konturatu oraindik, Zamora kapitainak aldaketa egin nahi dutela adierazi dio, baina ezin izango da egin oraindik aldaketa. Orain bai. Iturrino sartuko da zelaira. Ez da egin oraindik aldaketa eta baloia Realarentzat. Larrañaga eta Uralde ez dira ondo konpondu eta kanpora joan da baloia. Nik uste dagoenekoz López Recarte aldageletara joan dela. Eta Iturrino ez dago prest oraindik. Beraz, minutu pare bat barrun sartuko da Mutrikuarra jokoa. Lumbreras. Gorriz. Bakero katzera. Larrañagak López Ufarteri. Bakero. López Ufarte eta Castañeda. Eta arbitro jaunak ez du faltarik ikusio. Biurrun. Orejuela bere inguruan Zagarzazu, Benito eta Kajate. Lesionaturik gelditu da lurrean Benito eta arbitroak jokoa gelditu du. Orduzue Benito lurrean. Jaurtik eta indartzua izan da Benitorena, baina Kajate ere indar handi sartu da baloia urruntzeko asmoz eta Baltierrako jokalaria lesionaturik suertatu da. Orduzue Luciano Iturrino eta Toxak eta Marko Boronat hitz egiten. Azken aholkuak Mutrikuarrarentzat. Behin eta berriz aholkuak ematen Jon Toxak. Eta bigarren zati honetako 7. minutuan Iturrino sartuko da zelaira. López Recarteren ordez. Genaro Zelaieta atzelari bat gutxiago eta erdikalde eta erazoko gizon bat zelaira. Toxakek partidua berehala nahi du jarri bideo honetik, ez? Ez dakit zergatik joan den López Recarte, igual zerbait lesion izan du, ez dakit segur, baina Iturrino López Recarten lana bera, uste dut eginen duela López Recarte eskuinko aldetik aurrean zabilen, eta ni uste dut hori Iturrino toki berean eta lan beratxo egingo duela. Arbitroa protagonista bihurtu da azken segundu hauetan. Sakea eta Lumbrerazek aurrekaldera Nafarrentzat baloia. Orejuela. Jarraitzen du Orejuelak eta falta egin dio Juan Antonio Larrañagak. Ikuslegoa zerretu da, baina gure iritziz falta izan da. Orduzue txuri-urdinen ezia. Benito eta Bustingorri baloi inguruan. Benito jaurti. Eta bi aldiz urrundu du eziak. Eta gainera arbitroaren eritziz Carlos Purroi jokoz kanpo zegoen. López Ufarte, eskuin aldetik. Larrañaga.
Lumbrerazek kendu dio baloia. Ibañez. Orejuelak Ibañez berriz. Lekunberri. Zamora eta Bakero baloia harrapatu nahirik, baina baloia Biurrunentzat izan da. Orejuela. Bustingorrik Lumbrerazi bidali nahi zion baloia. Zagarzazu. Berriz ere Lumbreraz, utzazko erdikaldean. Bustingorrik luze. Eta Kajatek begiriztaini. Juan Mari Mujika ere berotzeko ariketak egiten ari da. Juan Mari Mujika Zumarragako jokalaria. Azken partidu hauetan Toxakek behin eta berriz jokoan jarri duen gaztea. Bakero katzera, Zamora. Zagarzazu. Gorriz. Larrañaga. Zagarzazu. Nafarrak atzeraturik. Eta Zamoraren burukada kanpora joan da. Indar gehiegirik ez zuen burukada horrek, baina intentzioa bai. Lumbrerazek ikutu, Gajate, Iturrino. Lumbrerazek moztu du. Lumbreraz. Bustingorri. Lumbreraz. Gajate. Baloi ugari galtzen ari dira bai Erreala eta baita ere Osasuna zelai erdian. Bustingorri eta Iturrino burrukan. Eta Genaro Zelaietak esan digun bezala López Rekarteren utzunea betetzen ari da Iturrino. Bustingorriren markaketa hartu du eta hortxe ari dira biak burruka. Gajatek Gorrizi. Larrañaga eta Iban Brizitek ere hiru jokalari jarri ditu berotzeko ariketak egiten. Hain zuzen ere Zola, Etxeberria eta Goikoetxea. Zamora eta Bustingorrik urrundu. Lumbreraz. Oso ondo. Zamora baloia kendu dio. Indar handi Zamora. Area barrura sartu, Jaurti eta kanpora. Jokaldi benetan bikaina Zamorak egindakoa. Baloiaz jabetu da zelai erdian, aurrera jarraitu du. Eta aukera benetan ona errenderiako jokalariarena. Horrik utzi duzu berriz ere bere jaurtiketa eta zutabe ondotik kanpora joan da. Aukera ona ez da, Genaro Zelaita? Bai, tartea polita arrautu du eta sartu da barren kondoño lastima, azkenian ez duela golean bukatu. Benito. Falta egin dio Zamorak Benitori. Gogoratu, lehenengo zatiaren 43. minututik Osasuna 10 jokalari zari dela hemen Atotxa Zelaia. Benito bere inguruan partidu osoan zer gertatu den bezala Zagarzazu eta joan zaio baloia Benitori. Heldu haien. Begiriztain. López Ufarte eta Castañeda. Talboko sakea Donostiarraren alde. Bakero kerdiratu, Bustingorrik urrundu eta Gajate
baloiaren jabe eta Iturrinorentzat. Bere aurrean Bustingorri. Bakero. Iturrino. Galdu du Mutrikuarrak baloia. Eta heldu haienek Gorrizi. Ordu erdia partidua amaitzeko Usna, Realak eta Osasunak jokatzen ari diren partidu honetan. Zamora ezin izan du urrundu baloia Kastañedak. Baloia Donostiarrentzat. Eta ez da arbitroaren iritziz penaltia izan López Ufarteri egindako zarrera hori. Jokaldi eztabaidagarria eta ia berriz ikusteko aukera dugun jokaldi hau. Ikuslegoa Azerre. Orduzue jokaldia eta zuek erabaki penaltia izan den ala ez. Arbitroaren iritziz ez da gauza arrarorik izan hor. Ondo urrundu du Biurrunek. Eta Reala oraindik erasoan. Gajate erasoan eta falta Donostiaren aurka. Genaro Zelaieta, jokaldia eztabaidagarria izan da. Ze iritzia duzuzuk? Aurrenekoa hori? Bai. Lopezen Ufarten esaten duzu? Hori da bai, penalti izan da zure iritziz edo ez? Nek uste dut defentsak ez duela ukitu baloia eta bai Roberton hanka. Nik ditzen hemen ikusi dutenaz penalti zela. Ikuslegoa berotu egin da. Eta ia, gelditzen diren minutu hauetan golen bat edo gol batzuk ikusten ditugu. Lumbreras, Zamora bere inguruan. Iturrino. Bakero gutxi du baloia, Larrañaga. Bakero.